Hasi ingo gea. Egunon guztioi, eskerrik asko etortzeagatik, eta eskerrik asko baita nire mailan ditudan lankidei, gaurkon plazer badaulako mai puska ikustea, eta elkarrekin ikustate egitasmo berritzaile hau aurkeztea, ez? Eta aurkezpenekin hasiko naiz, alde batetik Koldobike Olabide, Legazpiko alkatea eta Ugasa Garapen Agentziko lehendakaria, ongi etorri. Jon Zulueta, Andoaingo zinegotzia eta Beterri Buruntzako ordezkaria, ongi etorri zuri ere. Eta enpresen aldetik Aitor Andres, BTS Routes enpresakoa, Legazpikoa, Zumarragakoa. Zumarraga, Legazpi, hori da, bitan. Eta Aleitz Tolosa, Talleres Michelenakoa, Hernanikoa. Ongi etorri eta mila esker guztioi. Ordezkaritza zabala, gaur erakide proiektua aurkezteko, eta nik uste dut, Gipuzkoako enpresetan erantzunkidetasun sozialaren kontzeptu hori zabaldu eta praktikan jartzeko aukera emango diguna, ez? Esan bezala, bai Ugasa eta bai Beterri Buruntzak Foru Aldundiarekin batera ekimen hau martxan jarri eta zabaltzen lagundu dute, eta bi enpresa ditugu, ordezkari gaur, BTS eta Talleres Michelena, desafio horri aurre egin eta iniziatiba hartu dutenak, ez? Badakizue Foru Aldunditik ze enpresa eredu mota laguntzen ari gean, ez? Alde batetik enpresa lehiakorrak, diversifikatuak, bai internazionalizazioa, bai diversifikazio hori, bai berrikuntza, bere oinarritzat hartzen dituzten enpresak. Elkarlana bultzatzen dutenak, noski, eta batez ere kalitatezko enplegua sortzen duten enpresak, eta pertsonak bere enpresa eredu horren protagonistatzat dituzten enpresak. Guk ulertzen dugu, hasieratik hartu genuen, da enpresa eredu horrek laguntzen dula gure politika industrial eta ekonomikoak sendotzen, eta berez gure herria eta gure lurraldea sendotzen, ez? Gipuzkoako nik uste enpresak modelo hori, eredu hori jarraitu behar dutela, eta gure lanak horretara bideratzen ari gera. Eta esaten dugu enpresa lehiakorrak bultzatzen ditugula, eta asketan lehiakortasuna hitz egiten dugunean, diversifikazioa, internazionalizazioa, digitalizazioa aipatzen ditugu, baina ez dugu ahaztu behar lehiakortasun horretan ere beste kontzeptu batzuk sartu behar ditugula eta bultzatu behar ditugula. Erantzukidetasun sozial hau, langileen parte hartzea, nik uste dut langileen presentzio hori, pertsonan presentzio hori enpresetan lehiakortasun faktore bezala saldu behar degula eta indartu egin behar degula, ez? Eta nik uste dut askotan ez dela aipatzen, eta nik uste dut beste kontzeptua bestean indartsua dela, langileen parte hartzea erantzukidetasun sozial honek ere ze garrantzi duen, eta gure iritziarekin bat egiten du, gure enpresak lurraldean errotzearekin. Badakizue ze garrantzia dagoen, geroz eta gehiago, eta momentu hauetan geroz eta gehiago, enpresak lurraldean errotzea, enpresak gure lurraldean lotzea, ez? Eta nik uste dut erantzukidetasun kontzeptu guzti honek, eredu honek, asko laguntzen dula horretan. Aipatzen ditugu askotan, gure ekonomia suspertzeko planean, horrelako ekimenak bultzatzen ditugula, ez? Pertsonen parte hartzea, berdintasuna, hori eta etorkizuna eraiki zen proiektu estrategikoaren barnean bultzatzen ditugun baita emakumearen parte hartzea, berdintasuna, politika guzti horiek testuinguru honetan jartzen ditugu eta Gipuzkoako Foru Aldundiaren nik uste eskaparate edo argazki polit bat bihurtzen dituztela, ez? Eta gero bai eskualdetako garapen agentziko ordezkariek eta enpresak azalduko dute detaile handigokin erakide proiektua, baina nire aldetik bi ideia nagusi, ez? Alde batetik elkarlanaren ideia. Enpresak, garapen agentziak eta Foru Aldundia elkarrekin lanean. Nik uste hori eredu izan behar dugu, esparru guztietan, eta hau beste eredu bat gehiago da, ez? Eta bigarrenik, ekintzara bideratutako proiektua dela. Lehendik hasi zen, 2012 urtean hasi ginen, eta nik uste dut emaitza onak izaten ari dela, eta gaina lortu behar duguna, eta indartu behar duguna da, emaitza horiek ere beste eskualdetara, azkenen, trasladatzeko, edo nik izango nuke, transferitzeko ere esfortzo bat egin behar dugula, lan bat egin behar dugula. Atzo izan genuen etorkizuna eraikizeko kongresua,
eta askotan, kanpotik etorritakoek esaten dutena, iruditzen zaigu, ez dakit, importantegoa, edo, kanpotik esaten dutenean, kaso gehiago egin behar degula igual, ez? Han esaten zuten, herri politiketan, esperimentazioa oso importantea dela. Eta nik uste, hau adibide on badala, ez? Eta han adipatzen zen, pertsona jarri bat zirela, gizartearen, enpresaren erdian, nukleoan, ez? Da nik uste, hau adibide oso nadala. Esan bezala, 2012 urtean hasi ginen, Foru Aldunditik eta Farapi enpresarekin elkarlanean, nik uste Farapek lan handi bat egin duela hemen, ordutik elkarrekin lanean, eta eskerrak eman behartzaile, gaur ere hemen daude, eta, estrategia eta metodologia hori sortu eta azkenen beste lurraldetara, beste eskualdetara zabaltzea, nik uste dut, txalogarria dela, ez? Eta, erdera zengo dut pixkate sarreratxo bat, beste hitza pasatzeko. En la Diputación llevamos años ahondando, yo creo que en ese compromiso decidido de llevar a cabo un diseño, una estrategia, el diseño y el desarrollo de una estrategia territorial en favor de la participación de las personas en las empresas, en el impulso de unos entornos de trabajo adecuados. Y yo creo que es un compromiso que se lidera desde el Departamento de Promoción Económica, pero desde el Plan de Reactivación Económica y desde la estrategia de Etorkizuna Eraikiz se convierte un poco también en el escaparate de toda la Diputación, ¿no? Es una estrategia, yo creo que orientada, primero, a impulsar organizaciones basadas en las personas y enraizadas en el territorio. Insistía un poco en el concepto del enraizamiento de las empresas. 2, desarrollar dinámicas que capaciten a las personas y al territorio para seguir ahondando en ese modelo de desarrollo. Y en definitiva, es promover esa transformación social, integrando el compromiso de las personas, de las empresas y de todo el territorio. Eta bukatzeko eta hitza pasatzeko, rekonozimentu bat, ez? Nik uste gure enpresak oso papel garrantzitsua jokatzen dutela Gipuzkoan, badutela erantzukidetasun sozial hori, aspalditik, eta lagundu egin behar degula, zabaltzen, ez? Beti esaten deguna, baina gure ekonomiari, gure gizarteari egiten dioten ekarpena eta konpromiso hori, txalotzekoa dela, ez? Eta, nik uste eskerrak eman behartzaiela, desafio hori hartu duten bi enpresai, beste guztien ordezkari direlako, eta oran oan hitza pasatuko dut, eta zuei entzungo izuet. Kolobike? Eskerrik asko, Ainhoa. Erakide elkarlaznez gizartea eraikiz proiektu hau, Urola Garaiko garapeneko agentziari sustatutako proiektu bada, hau da, Ugasatik sustatutako proiektu bat, eta Beterri Buruntze Udalekin batea martxan jarritakoa, eta Gipuzkoako Foru Aldunditik diru jasota edo laguntza jasota, beraz, eskerra eman behar deu, Aldundira beharrezkoa dugu, diru laguntza hauek jasotzea, ez datea bestela, holako proiektuak oso zailak die martxan jartzea, beraz, aurretik eskerrak zuei ere bai. Proiektuaren aurkezpen laburtxo bat ingo dut, erakide proiektu hau korresponsalidadeko proiektu bada, ez? Eta Gipuzkoako enpresetan erantzunkidetasun sozialaren kontzeptua zabaldu eta praktikan jartzeko helburua du. Erakundeen zein jendearten erdigunean pertsona dagoela azpimarratuz. Horrez gain, enpresek zein beste motako erakundeek inguruarekiko duten erantzunkizuna azaleratu nahi du. Kontzeptu teorikotik haratago erakide proiektuak erakundeen elkar erantzunkidetasun soziala modu praktikoan lantzen du Farapi kooperatibaen dinamizazioari esker eta, eskerrak ere beraiei zetio oso lagungarrik die proiektu hau martxan jartzeko eta beharrezkoak. Eskualde bakoitzeko enpresa ezberdinen jarduna aztertu, ebaluatu eta hobekuntzarako proposamenak eginez lantzen da proiektua. Prozesu honetan, perfil ezberdineko langilek parte hartzen ari die, erakundeen elkar erantzunkidetasuna neurtzeko sortu den tresna informatiko baten bidez. Con este proyecto, Erakide, lo que pretendemos desarrollar es de forma práctica el concepto de corresponsabilidad social de las organizaciones y para ello las y los trabajadores de las diferentes empresas de las comarcas de Urola Garaia y Beterri Buruntza, en colaboración con la cooperativa Farapi, llevan trabajando más de un año con una herramienta informática que permite medir, evaluar y proponer planes de mejora
de corresponsabilidad social en cada organización. Zeintzuk die proiektu honen helburuak? 5 die helburuak. Lehenengoa, erantzunkidetasun soziala zabaldu eta indartu, kontzeptu hau gizarteratuz. Bigarrena, enpresa proiektu irekiak eta parte hartzaileak sustatu lurraldearekiko loturak sortuz eta garatuz. Hirugarrenen, guztion artean Gipuzkoa justu, berdintzale eta parte hartzaileagoa eraiki. Laugarrena, entitateen eta garapen agentzien arteko harreman sarea indartu, hau lan honetan ere denbora luzaro daramagu indartzen eta nik uste dia fruituak ere jasotzen egiala. Eta bosgarren bezala erakunde publikoetatik erantzunkidetasun sozialaren ikuspegitik jardutea. Hauek die 5 helburuak martxan jartzen nahi dienak eta Aldundiari eskerrak eman, baita ere Faropi kooperatibarei eta nola ez, enpresei zatio zuen gabe proiektu hau ezengo gendun martxan jarri, eta kontutan beti esan dugu eta komentatzen dugu guretzat enpresak eta motor ekonomikoa zeatela, eta bueno, zuen ondon gaude lan aikien eta zuei laguntzen eta olako proiektua martxan jartzen, eta bueno, pues placer bada olako proiektuak ikusten den zuen erantzukizuna eta erantzuna, pues bueno, pues hementxe aurkeztea eta komentatzea. Eskerrik asko. Bai, egunon, bueno, eskerrik asko. Guraldetik ere lehenik eta behin, bai, eskerrak eman eta baita ere zoriondu proiektu hau posible egin duten agente guztiei, batez ere nik uste dut enpresaren alorrera dagokionez, beraien disposizioagatik eta proiektu aurrera mateko borondatagatik eta noski eskualdetako lantalde tekniko guztiari benetan proiektu honen dinamizatzaile eta agente aktibo izanagatik. Ez guraldetik saiatuko naiz proiektu honen ibilbidearen metodoaren inguruko, azalpen labur bat egiten, ez da erresa ere horrelako proiektu bat hito nagusietan islatzea, baina, saiatu gara teknikariekin batera, ez dugu izan diren helburu nagusiak edo finkatzen, ez? Azken fase honetan, edo azken urte hauetan 2 fase nagusi izan dira, lehenengoa 2015 eta 2016 urteari dagokionez, 2015 urte amaieran gizarte mailan erantzulea den lurralde sustatzeko programen baitan, enpresen erantzunkidetasun soziala indartzeko eta lantzeko tresna bat diseinatzen hasi ginen, urtebeteko irapena izan zuen prozesu honetan, bai Ugasako garapen agentziak eta Betere Buruntzako udalak, Farapik, dinamizatzaile gisa eta 2 eskualdetako enpresa ezberdinak hartu zuten parte. Ugasaren kasuan GKN eta BST Erroz eta Betere Buruntzako udalen kasuan Biberos Pagola eta Antza. Prozesuaren fase hau enpresen eta bertako langileen parte hartze aktiboan oinarritu zen eta lantalde osatu zutena diseinuaren sujetu aktiboa izan ziren. Izan ere, enpresak erdigunean jarri eta beraien errealitatetik abiatuta dituzen ezaugarriak ezagutuz eta merkatuaren testuingurua kontuan hartuz egindako prozesua izan da. Hori dela eta sortu dugun tresnak enpresen errealitateari erantzuten diola uste dugu. Abanguardian dagoen lan prozesu baten erantzuna izan da lortutako emaitza. Eta elkarlan honi esker eta sortutako tresnari esker enpresetan hausnarketa prozesu bat burutu ahal izan da. Honela, enpresa eredu jasangarriago baten inguruko eztabaida sustatzeko aukera izan dugu. Helburua enpresaren funtzionamendua beste ikuspuntu batetik begiratzea da, modu zabalago integralago batean lurraldeari lotutako erronka jasangarriei erantzuten diona. Garatutako tresnak enpresaren jasangarritasunaren ikuspuntu zabalago bat barneratzen du. Erantzun ekonomikotik harago doana eta garapen pertsonalari eta alor sozialari loturiko irizpideak hartzen ditu kontuan. Hoi, bigarren faseari dagokionez ja azken 2 urteetan, bigarren fase honetan 2 eskualdetako 9 enpresetan burutako aplikazio prozesuari esker tresna baliosteko aukera izan dugu. Talleres Michelena, BST Erroz, Panificador Ilargi, Argia, Arrola Bai Euskarari, Talleres Mendizabal eta Tapuntu enpresetan ez zuzen. Inongo zalantzari gabe uste dugu prozesu honen garapenari eta tresnaren aplikazioari esker Aldundiak lurralde sozialki arduratsua deialdiaren bitartez sustatu eta garatu nahi diren 3 ardatz nagusiak edo 2 ardatz nagusiak sustatzen dituen proiektu bat sortzeko gaitasuna izaten ari garela. Besteak beste, pertsonan oinarritutako antolakuntza batetik eta enpresa proiektuetan pertsonak erdigunean jartzea indartu Gipuzkoa parte hartzaile eta konprometitu bat lotzeko. Azken batean proiektuak honako bilatzen du. Bat, berrikuntzan eta nazioartekotzean oinarrituz enplegua sustatuko duten enpresa eraginkor eta efizientea sustatzea, 2, pertsonengan eta lurraldean errotuak egongo diren erakundea sustatzea,
3. Lurralde kohesioa sustatzea, eta 4. Pertsona kritiko parte hartzaile eta ekintzaileen garapena erraztea. Azkenik, proiektu honetan parte hartugun pertsonez zilan taldeak Gipuzkoatik aurkeztu diren helburua konpartitzen ditugula ondoriozta daiteke. Helburuok gure izatera ere pasa dira, eta proiektuan ditugun erronken barruan kokatzen dira. Jakitun gara, helburuok gure eskualdetan lortzeak Gipuzkoako lurraldea are eta oinarri indartsuekin garatzea ekarriko duela. Jasangarritasun pertsonale, enpresarial eta territorialean egikaritzen diren oinarriak eta ondorioz Europaren hazkundean eragina edukiko duela uste dugu. Eskerrik asko, eta enpresei pasatuko digu hitza, Aitor, nahi duzunean? Egunon. Nik hasteko lehenengo eskertu bai Foru Aldundiari eta bai Udazari eta eskualdeko arduradunei on jala pare bat urte, 3 urte moeskuen aukera proiektu honetan sartzeko. Eitxa esan da, zuk zure planifikazio estrategikoa egiten dozunean, nik uste inori ez jarkola bururatzen zatia, sartukot nire plan estrategikoan zela moldatu ero zela landu korresponsabilia sozialenako tresna bat. Baina bai ikusten dula geure enpresa tipuakin, geure erlazioekin, geure enpresa ereduakin nahiko koherentia zala aurkezten zana. Gero, ikusten genuen baitxa, aurkeztetako plana nahiko transversala zala partaidetza aldetik. Geure lantaldian egon gara, tornoetan etxen daren neska bat, beste mutil bat erretifikadoretan dauna, produzioko arduradun batzuk, prebentzioa eta ingurumena eruaten daren arduradunak, da neu. Orduan oso, nik uste dut partaidetza hori oso transversala izan dela, da hori be oso aberasgarria izan dela. Gero beste aldetik ikusten genuen baitxa, halako zerbait itxema genuen, da gaina proiektu piloto bezala, azkenean trascendentziaren bat edukiko ebala inguruan eta eskualdian, da geuretako oso importantia da, geure jentia pixat berezi sentitzia, bere geure enpresa partaide moduan inguruan baitxa. Batzuetan ez duzue, baina zuek inguruan ez duzue zehitz egin behar lan handirik errekonozimento bat jasotzeko inguruan, zuek kliente guztia kanpoan da, batzuk Txinan, beste batzuk estatu batuetan, baina geu inguruan ben nahi duguna geure enpresa, ez dakit, aitormen bat egitzia, da jentia inguruan dago jentia bintzat, ez dakit, adibidez, Googleen dabilen jentia, ilusio goruan ekitzia geurekin lanetxian geuren baten. Googleen da ona, ero Eteon, ero Osforren, berren jaku. Gero beste aldetik ikusten genuen baitxa, hori azkenian ikusi dugu, egisa esan da, ez da izan oso erreza tresna honekin lanetxia, ez tresna etxik, konzeptu etxik geixen bat. Zer nik uste dut, bilera bat azte gendun bakotxian, bilera bakotxian hasi behar ginala, pixkat konzeptuak berri du maiganean jartzen da, ez dut esango empezando de zero, baina, zetan zentratzea gara gaurko egunean, ez da, ez dira egunero enpresan ibiltzen dian konzeptuak. Orduan, nik uste dut, alde hortatik, nahiko landuta dauzela konzeptu batzuk lehen, maiganean ipintzia be, arrarua izaten zana, da azkenian ikusi dugu baitxa, lortu duzen emaitzak, ez diala elementos de levitación, ez da, diala oso gauza konkretuak, da nik uste dut, ekintza plan oso konkretu bat urteleikela hortikan. En castellano diría que cuando se nos ofreció la posibilidad de participar en este proyecto, dando por hecho que ninguna empresa que no conozca lo que se pueda estar desarrollando a niveles de herramientas de corresponsabilidad social, va a ser muy raro que ponga en su plan estratégico que quiere hacer algo que tenga que ver con la responsabilidad social, pero cuando a través del ofrecimiento que hemos recibido se nos ofrece participar en este proyecto, pensamos que es coherente con el modelo de relaciones de la empresa, con el modelo de negocio que queremos tirar para adelante y que puede ser integrable dentro de la estrategia de la empresa. También vemos que nos ofrece una posibilidad de participación transversal de diferentes
niveles jerárquicos y funcionales de la empresa, que ha sido muy enriquecedora, y también nos da cierta proyección al exterior, modesta, pero tampoco estamos pensando en proyecciones al exterior con campañas como la de Coca-Cola, ¿no? Es decir, nosotros tenemos nuestra proyección, nuestro mercado y nuestro sitio, y a esos efectos está alineado con lo que queremos proyectar hacia el exterior. También vemos que hay una replicabilidad. Yo me alegro, antes estaba hablando con Nico, me alegro de que incluso en el entorno nuestro haya otras empresas que ya estén tirando por modelos más o menos complejos de evaluación, pero que estén tirando para adelante. Y lo que también es interesante es que lo que nosotros recibimos como informe final, que es final hasta cierto punto, porque es final en lo que yo digo fase 2 de este proyecto, que iniciaremos una fase 3 ahora, o sea, final de punto y seguido, es que hay un plan de acción que puede ser incardinado perfectamente en los grupos de gestión que tenemos organizados en la empresa sin necesidad de generar una estructura ad hoc para el desarrollo de este proyecto. Entonces, pues bueno, yo creo que os estoy dando una visión de gerencia, pero está compartida con el resto del equipo que ha trabajado en el proyecto, y en principio, si nosotros estamos entrando en una fase tercera de este proyecto, pues es porque estamos satisfechos de la fase 1 y la fase 2. Sí es cierto que la presentación simplemente del proyecto, incluso en nuestra casa, tiene algunos niveles de complejidad y de sutileza. Entonces yo sí os pediría también a las instituciones el apoyo para que, una vez que hemos desarrollado este trabajo, por lo menos la puesta en escena y el compartir la experiencia, pues que evidentemente va a tener que necesitar unos recursos y una estructura, pues nos sigáis apoyando ahí. ¿Vale? Pues ondo. Recibido mensaje. Alaitz, nahi dezunean? Kaixo egunon. Pixkat hemen gauza asko aipatu izan dira. Nik soi gure esperientzia kontatuko eta aztu aurretik zenekan pentsatua, baino pixkat ere komentatzea teoriatik praktikara pasatzeko laguntza hori bai eskartuko genukela, ez? Eta hori ere, luzatu horrelako eskaera ere instituzioei, ze ondo etorriko litzaiguke guain arte egin dugun guzti hori martxan benetan jartzea, eta ikustea ere gure taldeetan ere ikustea ez dela erdez esaten papel mojado, ez? Askotan iten ditugu proiektuak eta hori egunerokoan benetan zertan datza, ez? Eta guri falta zaigun pixkat hori, ez? Eta gure esperientziatik abiatua, enpresa bezala gu kooperatiba gea. Kooperatibak badu erantzukizun sozial hori, ez? Baina guretzako honet, ariketa bera izan da oso aberasgarria, ez? Talde anitz bat osatu genuen, denetarik zegoen, hori da, tailerko jendia, erosketako pertsona, hor denetarik, eta hasiera batean, egunerokotasunan horrelako proiektu bat sartzia denoi egiten zitzaigun oso arrotza eta oso zaila. Eguneroko erritmoa oso azkarra da, eta onura ikustea honi zaila da. Oso ondo aurkeztu ziguten, oso erakargarri aurkeztu ziguten, bai garapen agentzitik eta bai Farapikok errex jarri ziguten, eta lortu zuten gure mundu hotz eta karratu honetan ate txiki bat irekitzea ere, ez? Ariketa politia izan zen, ze taldean hitz hori esatetenean, ez horrelako talde batean ikustea gure agotan hainbat hitz jasangarritasuna, berdintasuna, ekonomia soziala, guretzako hori izan da ariketa hori, ez? Aberasgarria, eta gehiema lortu duna izan da talde izaera ere indartzea. Eta nik hori azpimarratuko nuke, ez? Talde izaera zortziko lantalde bat osatu genuen, baina gero era batean edo lortu genuen bestei ere trasladatzea eta guztionen berri ematea, eta neurri batean talde izaera lortu dula. Orduan, ez da soilik behar dugun erantzunkizun hori, ez? Nik uste enpresa bezala ere badula bere tekina erateatzen diozula, inkluso gerora ikusiko dala, ez? Orduan guztez, eta nik esaret, eta hausartu iten naiz nire lankide guztien izenean esaten ere ilusioa piztu duela guregan honek. Eta beste nolako zentzu bat ematen diola gure egunerokoari. Aixe, beste ez da. Oso ondo, nire aldetik, nik uste helburutako bat hori dela, ez? Ilusio hori piztea bai enpresa guztitan, elkarrekin lanean ari geran elkarte erakunde danetan,
eta gaien bat ilusiori zabaltzea, ez? Hori da danan helburua. Adi ongo gea erakide proiektu honek ze frutu eta ze emaitza eta zenbait ilusio pizten duen, eta gero bai dalako nik uste ondoriotako bat da, gero hori gure aldundiko politiketan txertatzea, ez? Edo programa berriak, linea berriak, eta pixka bat hortik sortzea. Beraz, aurrera jarraitzeko ere prest, eta ez dakit galderarik edo dagoen, edo... Esta tercera fase que habéis mencionado, ¿qué consiste la tercera fase? Mira, yo creo que... la perspectiva de la corresponsabilidad social y ahora se trata de echar a andar los planes de mejora que se han identificado, que como dijo muy bien Aitor, pues en la medida que son integrados dentro de la propia estructura de la empresa, de los órganos de gestión, pues pasan a ser parte de los planes estratégicos de cada empresa. Entonces en realidad serán tres cosas. También quería subrayar que hay una apuesta de autoaplicación, es decir, la propia Garapena Agencia han hecho un trabajo de adaptación de la herramienta para aplicarla a instituciones públicas. Entonces eso todavía no se ha iniciado como ya en la práctica ese trabajo, pero sí ya hay una adaptación para que eso también sea coherente a nivel público. Eso ya llama en causa directamente las agencias de desarrollo, la propia Diputación. Y eso también puede ser un camino de trabajo que se está explorando.